Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaur, Iruñean bisitagidatuak egiten dituen Jon Martinezekin eta idazlea den Eba Perez Ponsekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen beste edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak ikusiko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak Nafarroa unibertsitatez kanpoko ikasle kopurua gehien hazten den erkidegoa dela nabarmentzen du, lanbide heziketari esker. Horretaz gain, azal honek Maria Txibiteren lehen urtea azpimarratzen du eta analisi bat egiten du. Argazkiaren bidez aldiz, Herriberrik teloia jaisten duela iragartzen du, antzerki jaialdia amaituta. Bestalde, Nafarroak 84 COVID-19 kasu berri eta ingreso bat erregistratu dituela jakinarazten du. Gaia aldatuz, ez dela herri haurreskolarik egongo aipatzen du finantziazio eta matrikula faltagatik. Horretaz gain, beran, 36ko errepresaliatuei omenaldia egin zietela ere jasotzen du azalak. Eta azkenik, Michel Lakuntza Elako idazkari nagusiaren hitzak azaleratzen ditu. Esanez, Ela konfrontazio egoera baterako prestatzen ari dela. Diario de Navarrara pasako gara orain. Titularrak azpimarratzen duenez, soldatak gelditu egin dira Nafarroan, 2014 geroztik 7% inguru hazi ondoren. Argazkian aldiz, Kanpin Nafarrak COVID-aren aurrean burbuilak bilakatu direla nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroan beste kutsadura igoera bat izan dela jakinarazten du, 84 kasu berrirekin azken egunean. Gainera, Nafarroako osasun langileak koronavirusaren ondorio fisikoak aztertzen ari direla ere jasotzen du. Eta bukatzeko, osasunako plantillaren erradiografia bat eskaintzen du gaurko egunkari honek. Gara ikusten bukatuko dugu. Titularrak COVID-19ko kutsaduren gorakada kontrolatu ezinik astebete daramagula azpimarratzen du. Argazkian, presoen etxeratzea aldarrikatzeko hondartzetan egindako urteroko zita ageri da. Gaia aldatuz, Boloniari 40 urteren ondoren argitu gabe jarraitzen duen sarraskiari ere tarte bat eskaintzen dio gaurko azalean. Horretaz gain, 2 urtetan EPPKko 54 preso hurbildu dituztela jakinarazten du. Eta bestalde, Ruben Garziaren zelaitik haratago doan konpromiso sozialari buruzko erreportaia ere iragartzen du. Kulturari dagokionez, P. Alfaia 15aldiko zuzendariaren hitzak azpimarratzen ditu. Aurtengoa, erresistentziako musika 15aldia izango dela esanez. Eta amaitzeko, kiroletan, Zierbenak aste perfektua amaitu duela jasotzen du, estatuko traineru txapelketa irabazita. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu. Barainainen, abuztuaren 1-31 arte, aldi baterako aparkatzen murriztuko eremua aldi batez bertan behera geldituko da. Epe horren barruan, Marra Gorriaren ohiko arautegia mantenduko da erdiko etorbideko Mehelinetan eta Barainaingo ingurubidean, baina ezin izango da aparkatu arratsaldeko 8etatik eta hurrengo eguneko goizeko 8 arte. Horrekin guztiarekin batera, jakin bertakoen 24 ordutarako baimen berriak ere indar gabetuta geratuko direla zehaztutako epealdi horietan. Gai aldatuz, 2020 urte honetan, Barainaingo udaleko kulturarloak 12 kultur jarduera antolatu ditu Barainaingo gune seguruetan, edukiera mugatuarekin, online sarrerekin eta gizarte distantziako neurriekin. 3 ekitaldi mota egongo dira. Batetik, aurrentzako zinema aire zabalean, Sahats ikastetxe publikoaren patio estalian, abuztuaren 19-26 eta irailaren 2, gaueko 10etan. Bestetik, musika eta beste arte batzuk artearekin terraza programaren barne Kulturgune plazan, abuztuaren 20, 27 eta irailaren 3, 10ean, arratsaldeko 8etan. Eta bukatzeko Barainaingo titere jaialdia irailaren 18-tik 20 bitarte 2 agertokitan. Gainera, Barainain auditorioko Ambigu taberna irekita egongo da Kulturgunearen plazako ikuskizunek irauten duten bitartean. Eta jardueretarako 75 urtetik gorakoek 20 sarrera erreserbatuta izango dituzte, COVID-19aren ondorioak gehien pairatu dituztenak direlako.
Bukatzeko titere jaialdia iragartzeko kartel lehiaketa martxan da berriro, eta kartelak abuztuaren 7 arte egun hori barne aurkeztu ahal izango dira. Dena den, programazioa, informazioa, sarrerak eskuratzeko modua eta jakin beharreko gauza guztiak udalaren web-orrian kontsulta daitezke. Antxoainera pasako gara. Antxoaingo udalak kulturaz beteriko uda antolatu du, kultur jarduerak espazio seguru batean herritarrei eskaintzeko helburuarekin. Kultura plazara izeneko programa hau abuztuaren 7an hasi eta irailaren 5 arte luzatuko da. Publiko guztientzako hainbat jarduera gozatzeko aukera izango da. Rafael Alberti plazan jarduerak 8etan izango dira, eta udaletxeko plazako zinema 10etan. Segurtasun neurriak direla eta edukiera mugatua izango da. Beraz, aldez aurretik gonbidapena eskatu behar da udalaren webgunean. Lehenengo jarduerak abuztuaren 7an egingo den Razkinen kontzertua eta abuztuaren 9an egingo den Tuti magia ikuskizuna izango dira. Arangurenera joan gaitezen. Ibarreko udalak emakume eta gizonen arteko berdintasun arloaren informazio buletin berria sortu du. Buletinaren bitartez, arloak abian jarriko dituen ekintzen gaineko argibideak helarazi nahi ditu. Berdintasunaren aldeko udal politiken munta eta berezitasuna ikusirik, bai eta zerbitzua bere gain hartzen ari den egitekoa kontuan harturik, hedabidea behar dutela erabaki dute. Hortaz, lehenengo alea webgunean eskuragarri dago jadanik. Gainera, eta buletinean iragartzen den moduan, bizitzak erdigunera kanpainaren barruan, Aranguren ibarrean elkar zaintzen dugu argazki lehiaketa jarri dute abian. Irudiek erakutsi beharko dute nola zaintzen dugun elkar gure familian, nola banatzen ditugun lanak gure etxean, beti ere emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna errespetatuta. Sariak ondorengoak izango dira. Kategoria orokorrean, argazki onenarentzat 250 euro argazki materialean edo material teknologikoan gastatzeko. Sari gaztea, 30 urtera arteko gazteek egindako argazkirik onena saritzeko, 150 euro argazki materialean edo material teknologikoan gastatzeko. Eta familiak kategorian, familia artean egindako argazkiak saritzeko, familiarentzako egonaldia, asteburuan familia guztiarentzako landa bizipena. Oinarriak udaletxeko gizarte zerbitzuan edo udal webgunean jasotzen aldira, eta lanak irailaren 30 arte gizarte zerbitzuaren bulegoetan edo e-mail bidez aurkeztu beharko dira. Iruñearekin bukatuko dugu. Iruñeak 30 proposamen ezberdin baino gehiago eskaintzen ditu abuztuan kulturaz, doan eta aire zabalean gozatzeko. Ongi finkatuta dagoen Harresietako jaialdiarekin batera, oraingoan Ezpeletaren jauregiko patioko eszenatokia izanen da, eta bertan eginen dira, orain arte beste leku batzuetan egiten ziren jarduera batzuk. Aurten, eraikin historiko horretan izanen dira, pandemia edatzea ekiditeko neurriak betetzen direla bermatu ahal izateko. Ezpeletaren jauregiko patioa izanen da, estreineko aldiz abuztu honetan, aire zabaleko jardueren eszenatoki berria, musika, zirku eta antzerkiko gau eta ilunabar magikoez gozatzeko, adin guztietako jendeari zuzendutako 20tik gora ikuskizun eta musika kontzertu doakoen bidez. Jauregiaren erabilera, jarduera horietarako, Nafarroako gobernuarekin egindako elkarlanari zor zaio, hura baita eraikin historiko horren kudeatzailea. Bertan, abuztuan 5 ziklo izanen dira guztira. Bertsionatu zikloa, astelehenetan 8etan. Kale arteak, astearteetan 8etan baita ere. Udako zinema, asteazkenetan 10etan, kantu eta hitza ostegunetan eta 29ko larunbatean 8etan eta Iruña ilunabarrean ostiraletan. Jarduera horietarako guztietarako sarrera librea izanen da, iritsitako urrenkeraren arabera, lekuak bete arte. Barrutiko ateak 45 minutu lehenago irekiko dira. Espazio horretara San Francisco kaletik sartu behar da. Ezpeletaren jauregiko patioan bertan, Harresietako jaialdiko zikloetako bat ere eginen da. Hau da, Iruña ilunabarrean, hilaren 7, 14 eta 21. Dantza zoroan izeneko ziklo aldiz, Jito Alain eginen da, larunbatetan, hilaren 8, 15 eta 22. Eta gainerako programazioa jaialdiaren eszenatoki nagusian geratuko da, Ziudadelan. Bertaraino iritsiko dira abuztuan zirko, magia eta musikako ikuskizunak, adin guztietako publikoari zuzenduak. Harresietako jaialdia bihar hasiko da Ziudadelan, 10etan, Suakai konpainiaren musika, argi eta proiekzio ikuskizun batekin.
zinemaren magia eta musika uztartzen dituen argiak musika ekin 360 graduko ikuskizuna da, non ikusle bakoitzarentzako jatorrizko esperientzia sortzen baita. Harresietako jaialdian Ziudadelan programatutako gainerako jarduerak asteartetik ostegunera 8etan eta ostiraletan 10etan eginen dira. Zirku emanaldiak ere eskainiko dizkigute eta eszenatokian jarriko dituzte akrobazia, malabarismo, jolas eta aire dantzak. Bestelako disiplinak ere izanen ditugu, hala nola hiri dantza, klaun istorioak eta musika. Bertsionatuz dugu bestalde aurtengo udan Ezpeletaren jauregian lehenengo aldiz eginen den programetako bat. Orain arte, San Jose plazan egiten baitzen. Eraikin honen patioan eginda leku kopuruaren kontrola bermatzen da, bai eta pandemia edatzeko eskatzen diren segurtasun neurriak ere. Zikloak zenbait estilotako musika kontzertuak barne hartzen ditu, hala nola funk, rock and roll, soul, rhythm eta blues. Astearteetan, 8etatik aurrera, interpretazioaren txanda izanen da, leku horretan bertan, Gaiarre antzokiaren eskutik. 4 ikuskizun izanen dira, adin guztietako publikoei zuzenduak, eta eszenoratutako istorioen bitartez, ametsen, pasioen, jolasen eta fantasiaren munduetan barrena eramanen dituzte bertaratutakoak. Asteazkenetan 10etan behin ilunduta udako zinema saioen proiekzioak hasiko dira. Animaziozko 4 film proiektatuko dituzte familia osoari zuzenduak, horietako 3 gaztelaniaz eta bat euskaraz. Saio horiek Zibibox sareak aire zabaleko zinema auzoetara hurbiltzeko asmoz hiriko gune ezberdinetan antolatutako programaren parte dira. Ostegunetan eta abuztuko azken larunbatean euskarazko musika taldeen kontzertuen txanda izanen da kantu eta hitza programaren barruan. 8etan eszenatokitik pasako dira Estitxu Pinatxo, Tempora, Thierry Biskari eta Ibilbedi. Kantu eta hitza programa duela urte askotatik ona erraldoien txokoan egiten da udaberrian. Aurten alarma egoera dela eta bertan behera geratu ziren aurreikusitako kultur programazio guztiak. Eta horregatik bada udan eginen da, beste leku batean, eguraldi ona lagun aire zabalean egin ahal izateko. Gauden egoerak eskatzen dituen segurtasun berme guztiak betez. Iruña Ilunabarrean programa Oko Andre Mariaren plazatik Ezpeletaren jauregira joanen da aurten. Hau ere, bai osasun neurriak direla eta. Ostiraletan izanen da eta bertan lantegiak eta ondoren ikuskizunak eskainiko dira. Teknologia, artea eta energia berriztagarriak uztartuz. Programazio hau kontzientziarterekin elkarlanean garatu da. Ezpeletaren jauregiko patioak gainera Flamenco on Fire jaialdiko 2 proposamen ere hartuko ditu. 2 saio izanen dira flamenkoa txikiei hurbiltzeko. Horretaz gain, aurtengo udako kultur proposamenetarako 3. eszenatokia Jito Alai frontoia dugu. Eta bertan, dantza zoroan zikloa izanen da, Harresietako jaialdiaren barnean. Oraingo honetan, harresi txokoetako dantza ibilbideen eskaintza espazio bakar batera eramanen da, eta horretatik zenbait dantza konpainia nazional eta internazionalak pasako dira. Iruñako albisteekin amaitzeko Ignazio Uriarteren sekuentziak erakusketa irailaren 20 arte egonen da ikusgai Ziudadelako bolborategian. Ignazio Uriartek sekuentziak erakusketa aurkeztu du, bulegoa eta material arrunta sormenerako iturri erabiltzen duen artista baten ikerlan geometrikoa, ereduak errepikatu eta konbinatzeko teknikaren bidez minimalismoa eta pasaden mendeko 60ko eta 70ko hamarkadako arte kontzeptuala gogorarazten duena. Eskultura izan nahi duten marrazkiak eta marrazkien konposizioak dira, txuri beltzean eginak. Papera eta tinta pigmentatua edo errotulagailu iraunkorra paperaren gainean espazioa marrazten dute eta forma geometrikoak eginarazten dizkiote, lauki zuzenak, zirkuluak, espiralak eta gainezarrita, sekuentzietan jarrita, banaketak eginda eta islak sortuz, lerro tangente eta ebakitzaileekin. Goazen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur aldaketa handirik gabe jarraituko dugu. Goizean behe-hodeiak ugaritu joango dira, eta zerua lainotuta ikusiko dugu tarteka, batez ere ipar isurialdean. Goizean haizeak ipar mendebaldetik joko du, eta iparraldean euri pixka bat egin dezake. Arratsaldean ipar ekialdeko haizea izango da nagusi, eta euria egiteko probabilitatea txikiagoa izango da. Temperaturak berdintsu jarraituko du, 25 graduren azpitik.
Bihar, asteartearen lehenengo partean, giroak goibel jarraituko du eta kantauri isurialdeko zenbait lekutan euri txikia egin dezake. Eguerdialdera atertzera egingo du eta haizea ipar-ekialdera aldatuko da. Arratsaldean hodeiak gutxituz joango dira eta argitzera egingo du. Arratsaldean giro argiagoa izanagatik, tenperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik espero eta pare bat gradu soilik igoko da. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1963ko abuztuaren 3an James Hetfield estatubatuar abeslaria eta Metallicako kidea jaio zen. Gainera, 10 urte beranduago, 1973an Stephen Graham inkelex aktorea jaio zen. Horretaz gain, 1979 abuztuaren 3an Evangeline Lilly aktore kanadiarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez duela 12 urte, Alexander Solzhenitsyn idazle errusiarra hil zen, 1970ko literaturako Nobel saria eskuratu zuena. Kaixo, Jon, zer moduz? Kaixo, egunon. Ongi? Ongi, oso ongi, hemen, lantala, etengabe. Zer moduz doa turismoaren sektorea uda hontan Iruñan? Beitu, uste genuena, baina askoz hobe. Naiz eta noski uztaila izan da, ez? Adibidez, azken hilabete honetako analisia egin da, aurreko urtearekin konparatuta, askoz turista gutxiago ikusi ditugu, baina hala ere nahiko pozik etorri diren jende kantitatearekin eta izan duten interesa dela eta, bai? Eta zuek, bisita gidatuak ez antolatzen dituzue udan zehar, eta zer nolako harrera ari dira izaten bisita hauek? Hasiera batetan harrera oso ona izan dute, batez ere antzeztuak diren bisitak. Horiek beti interes handia sustatzen dute, plan oso divertigarria delako familian egiteko, guztion artean, bai txikientzat, zein helduentzat. Eta gero ere baditugu beste bisita motak, adibidez escape room, takoneran, baditugu baita ere lorategietan eta parketako bisitak, ostiral bakoitzan badira parke ezberdin bat aurkezten da, eta gero baita ere baditugu bisita klasikoak, esan ditzakegu goiztean dagoen bisita 2 ordutakoa, bai, itiko alde zaharretik abiatzen dena eta 2 ordutako hori bilbidea egiten duena, 10 euro kostatzen du, oso ongi dago pretzioa eta garantizatua beti aterako da, eta pertsona bakarra inskribatuta egon, iragertuko da. Eta gero arratsaldean badugu beste bisita bat, arratzeko 6:30, hori 7 eurokoa, ibilbidea pixkat murriztu egiten da, hori, ordu terdiko iraupena duelako, 2 ordu horrez. Eta formatu hauek lehenagotik ere egiten zenituzten, ala aurten dira berriak? Ez, orokorrean, ia bisita guzti hauek beti izan dira, formatu klasikoa dutenak, bisita monumentalak direnak beti izan dira, eta gero, antzeztuak direnak ere, uste dut hau dela 4. edo 5. urtean egiten direna. Eta jendea pozik gelditzen da, bisita hauetara joan eta gero?
Bai, orokorrean oso pozik, bai, harrera oso ona dute, eta gero emaitza baita ere oso pozgarria izaten da. Bai, jendeak nik uste kontent ateratzen dela, datu guztiak ikasten dituela, bai, kanpotarrek etxekoak, ze askotan ere etxekoak apuntatzen dira udan zehar, planik ez dute eta orduan esaten dute, bueno, pues, turismoa egingo dut probintzian barna edo hirian barna. Eta hori adibidez, guretzat, giretzat oso iniziatiba polita da, azken finean haien lur ezagutu nahi dutelako. Orduan badago Iruñako jendea oraindik ez duena ezagutzen zenbait ezakit historia edo zenbait txoko ez dituena ezagutzen? Bai, askotan gertatzen da, batez ere gure gora datoztenean askotan aitzaki batekin, ez da aitzakia, baina esaten dute, badator Madrilgo laguna edo badator Valentziako senidea, eta ez dakit nora eraman, erakutsi orduan. Hori, datorren astean datorrenez, esanak ikatu 4-5 puntu bai Nafarroan zen Iruñan, eta orduan pixkat laguntzen diogu plana egiten. Eta Iruñan normalean, bertako agian ez, baina kanpoko jendeari zer da gehien gustatzen zaiona edo gehien harritzen duena? Ezagutzen dutena edo erreferentziatzen dutena, noski, San Ferminak, Txupinazoa, Ezkerroa, ez da? Atentzio asko deitzen die, batez ere ibilbera, horantz jotzen duela, bai, maldan gora dela. Ze askotan komentatzen dute, telebistatik ikusten dutela egunero, urtero, eta laua dirodiela edo maldan bera doala. Eta Santo Domingo kalea edo estafeta ikusten duten, eta hori gorantz jotzen duela ikusten duten asko izugarriak ditzen dira. Baita ere, asko harritzen dira, Udaletxe plazara datoztenean, eta hain txikian esparru murriztua dela ikusten dutenean, ez diote erlazka aurkitzen. Askotan pentsatzen dute, Gazteru plaza dela Txupinazoaren plaza, baina egitakan ala ez dela badakigu. Eta hori, San Fermin aldetik, baina monumentuen aldetik, adibidez, askotan gertatzen da, ez dutela espero, sekulako hiri polita, historikoa eta monumentala aurkitzea. Orduan, katedrale multzatzen dutenean, flipatzen dute, olako klaustro polita aurkitzen dutenean, harrikitak biltzen direnean ere asko gustatzen zaie, lista eta Amasega mendeko monumentorik ikustea, ziudadela ere ez dute espero eta munduko zaharren dela aipatzen diogunean hemen bulegoan haien aurpegia bada, harridura aurpegia beti, eta orokorrean kaletxoak eta plazatxoak ere asko gustatzen zaie, sorprenditzen dira, bai. Eta Iruñako jendeari zerk harritzen dio gehien? Iruñako jendeari, bisita guk egiten dituenean, zerk harritzen die gehien? Aipatu ditugun puntu horiek, Ezkerroarena, Txupinazoarena, Zaldi Zuria, adibidez ere asko, mirespen asko sortzen du, tokitxo hori hain pintoreskoa eta gero pistak, bai. Eta adibidez, aurten nabaritu duzue jendearen profilaren aldaketa turisten aldetik? Jendearen aldaketa edo? Baina, ezakit, bagian orain beste zonalde batzuetatik datoz gehiago, ala, ezakit, COVID-19ak nolabait eragindu datorren jendearengan aldaketa? Agian beste zonaldetik gehiago etorri baino, izan da, agian somatu dugu pixkat murrizketa bat. Adibidez, pasen urtetan, Madrildik etotzen jende mordoa, eta aurten asko murriztu da Madrilgo turismoa, bisitaria. Berri izaten dugu, hiru jatorri oso frekuenteak direnak, Valentzia, Katalunia orokorrean, Barcelona noski, provintzia, eta gero Madrilgo komunitatea eta hiria. Eta aurten somatu dugu, zehazki, madrildarrak askoz gutxiago etorri direna. Eta gero, atzerritik, nabaritu dugu frantzes asko, batez ere mugak ireki zirenetik, masa etorri ziren bat-batean, eta Belgikako ere turista izugarri jaso ditugu. Orduan,
ez dakit kanpainaren bat edo zer esan zuten Belgikako telebistan edo erratietan, baina nabaritu dugu belgiar asko etorri girela, bai. Bueno, orduan bat Madrildarrak galdu ez, baina beste tokietatik jende gehiago etorri bada, nahiko ongi, ez? Bai, nahiko pozik, bai. Eta bisita gidatu hauek egiteko, lehenagotik hartu behar dira sarrerak, ala erreserbatu behar da, ala nola egin behar da? Bai, bizitzan ari garen egoera dela eta komenigarria da aldez aurretik erreserbatzea, plazak ere murriztu egin dira, beraz lehen adibidez 35 pertsona arte bete zitezkeen bisita gidatu hauek, eta orain 24 izan da adostu den kopuru gehiena. Orduan komenigarria da erreserbatzea, bai. Erreserbak egiteko hala ere, ezin dira hemen bulegoan zuzenen egin, baizik eta interneten bidez, pamplona.es /turismo web orria. Bai, hor badago plataforma de pago bat, eta horri esker edo horren bidez erreserbatu daiteke. Eta nori gomendatuko zenioke hauetako bisitaren bat egitea? Eta adibidez, aurrentzat ere, ez dakit, egokia izango litzateke? Bai, edo zein pertsonarentzat zuzendutak daude, gainera beti moldatzen dira edo adaptatzen dira bisita daukaten publikoaren arabera. Familia egiteko lehen aipatu dugun bezala, bisita antzua Guardián de las Murallas deitzen dena igandero abuztuan zehar 11 erditan, hori oso ongi dago, oso divertigarria da. Alde batetik, arlo historikoa jorratzen da, eta beste aldetik komedia arloa ez, 3 estena edo 3 pertsonai ezberdin antzetzen dira, eta hori badidez oso ongi dago. Eta gero, bisita klasikoa, Pamplona al completo edo Pamplona imprescindible, arratsaldekoa edo goizekoa ere, nahiko ongi dago edozein puntuarentzat. Orduan norbaitek ez planik ez badu, halako bisitaren bat egin dezake? Hori da, apuntatu zaitez, pamplona.es /turismo web orria. Ez dakit, bukatzeko zerbait gehiago aipatu nahiko zenuken, ala zerbait esan? Nik uste argi eta garbi egin dela guztia, ezta? Ez dakit, horrela ongi dagoela uste. Bale, primeran, mila esker orduan Jon gurekin hitz egiteagatik. Hori maite, eta agur bero bat espektatore guztientzat. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Eba, zer modu? Kaixo, ondo. Zuk uztaila bukaeran poema liburu bat, argitaratu zenuen, zaharkitze programatua, eta momentu zer nolako harrera izan du liburuak? Giza izan da, uste baino jartzun gehiago izan dugu. Normalien hori erabiltzen du Twitter eta hori da nire igual jakitzeko zelako harrera edo jartzun eukin dauen, da hori, lehenengo egunetan ikusten neuzen mezu pilo bat, eta bueno, hori, pozik nau harrera oso neukin dauelako, baina igual zentzu batien bebai bertiko bizkatzo bat, azkenien anonimatasun horregaz hautzi dotelako, eta hori, jaso dazan feedbackak oso onak izan dira, gertukoa izan jakiela, irakurtzeko gogoz dauzela, eta igual poesian murgilduta ez dauzen lagun batzuk esan doztie, igual ez da bela oso ondo ulertu, baina, bueno, orokorrian oso pozik. Eta liburu honek ze gai lantzen ditu? Bueno, esango neuke, igual poema gehienek zeharkatzen dabela zaurgarritasunan gaie,
igual batzuetan modu ageriago batean idatzite dauz gorputzaren inguruen, baina beste batzuetan igual gorputze da idazten dauena edo zeo zer adierazten dauena, ez? Eta, alde horretatik igual ahuldadetik idatzitako poemak dira, eta, esan duztio bai minetik igertzen dela idatzite dauzela, eta, izan daiteke. Eta, gero, bebai dau beste gai bat, igual kritika zorrotzagoa daukenak hori, kontsumismoari, kapitalismoari, heteropatriarkatuari, heterosexualidariari, eta, pizkat konpentsatzeko, nahi esan otzon erotismoa eta desira sartu, bai sexualien, edo eremu sexualien, lesbianismoa lehenengo lerroan jarriz, edo bebai aurrera egiteko modu gisa. Eta idazten ari zinen momentuan, nola izan zen sormen prozesua? Zuk argi zenuen zer zen transmititu nahi zenuena, edo nola joan zen hau sortzen? Bai, berez oso nahiz behinka idazten dut, eta, niretik urtetan diren hitzak edo hausnarketak dira. Azkenean nire egunerokotasunarekin zuzeneko harremana daukielako. Orduan, ez dakit, izen da prozesu nahiko motela, alnuenean idazten neuena, ez dakit, nire buruari ez notzen esan ezartzen pauta batzuk, eta, igual, holan grosso modo esan da, igual izen da autoezagutza prozesu bat. Orduan, zenbat denbora kostatu zaizu liburu hau esartzea? 2016 urtien uste dut hasi nuela, ez dakit, bai, 2 urte. Gero, jendeak irakurtzen duenean bere modura interpretatzen ditu, ala ulertzen du zuk kontatu nahi duzuna berez? Ez dakit, azkenien poesiak dekona igual hori da, ez direla eskemain zurrunak, eta igual idatzitakoari hainbat irakurketa emon aldiakoz, orduan, seguruenik beste interpretazio batzuk beba jokingo deuz. Eta zergatik erabaki zenuen poesia idaztea? Igual ez zirelako eskemain zurrunak, eta bebai, ni be hitz gutxiko pertsona bat naiz, oso askar urduri jartzekoa, eta azkenean poesiaren egituragatik erritmoak eta oreka bat izaten edo bermatzen laguntzen dit, eta ideiak antolatzeko eta errezago egiten jote. Eta horrela, hitz gutxiko pertsona izan da ez, eta hain zurea bezala, gero, zer iruditzen zaizu jendeak irakurtzea zuk sentitu izan duzuna edo bizi izan duzuna? Ez dakit zelan daroan hori. Hasieran beldurregaz eta hori bertigoagaz, eta hori, ustot pizkat handi geratzen ari atela, baina gutxinaka beldur esenik hori galtzen hasinaz. Eta nola deskribatuko zenuke zure idazteko orduan duzun estiloa, edo liburu honetan erabilitakoa behintzat? Nik esango neuke hori, nahiko testu laburre dela, irakurtzeko erreza, poema batzuk oso zuzenak dira, beste batzuk ordinagoak, eta badauz igual zeharka harrapatu beharreko gako batzuk beste batzutan, orduan ez dakit. Orduan, nola uste duzu dela nolabait irakurle ideala edo? Gaiek kontutan eukinda, esango neuke, igual ikuspuntu feminista kritikoa dekona, eta, desde luego, Mr. Wonderfulen esaldi fantasiosiko horrek irakurri nahi duzen batek, ez dauz, hemen aurkituko, orduan, igual profil kritikoago hori, ez? Eta orduan zu idazten ari zinelerik pentsatzen zenuen gero ze pertsona motak irakurriko zituen? Ez, ze hori, hasiera batean niretzako idazten neuzen, igual eguneroko formatu batean, eta ez neukan, ez zegoen nire aukeren artean, bez, eta ez zitzaidan burutik zeuko hori argitaratzie, eta gero. Eta zergatik aukeratu duzu izenburu hau, zaharkitze programatua? Zaharkitze programatua da, igual pizkat azaltzeko, igual gailu elektronikoak fabrikatzerako orduan, fabrikatzaileak badaki zein bizitza erabilgarri eukiko duzen, eta orduan hori jakinda, igual denbora batera, igual funtzio batzuk bakarrik beteko ahal izango dauz, edo
edo bertan bera geratuko da geroa. Orduan izen da metafora bat, ikusteko zelan jendarti eta sistemak, igual eskema oso zurrunetarra ezartzen gaituen eta pentsatzeko, sentitzeko, aisialdirako, hori eskema zurrun horiek zelan gugan eragina duten eta horren adierazle nagusia edo printzipala gorputza den, ez? Orduan, ez dakit, osasun mentalarekin zerikusia daukien gaitzetako asko horri oso lotuta dauz. Orduan hori, liburu honek igual gure dau mahai gainean jarri, egoera horretan zelan erreakzionatzen dauen gorputzak. Orduan, nolabait gure bizitza aurretik programatuta dagoela ere, esango zenuke? Hori da, bai. Eta zer egin behar da horrekin hausteko, zein bururatzen zaizu? Jo, nik uste dute kritikotasuna ezinbestekoa dela, igual burrukatzeko hori, kolektiboan bizitzie, eta gorputzari igual kasu egitea, ez? Edo zuloan ez jausteko, edo zulotik urten alizateko. Eta hori, zaurgarritasunaren ideia oso presente aukitea, berezko ezaugarri bat dekogun egin eta interdependentziaren ideia. Eta liburu hau pixkat ez, kasualitatez bezala iritsi da, eta orain, hau eta gero, pentsatzen duzu agian etorkizunean besteren bat idazteko aukera izango duzuela edo gogoak asmoa? Bueno, berez normalien, hori oso nahiz behinka idazten dut, baina ez dakit, usteot aukera izango banu, apurtzu bat itxarongo naukela beste bat aterateko edo, ez dakit. Orduan nahiago duzu ez, pixka bat lasaitzea guztia? Bai, usteot hori oso handi geratu jatala guztia. Hala ere, uste duzu, adibidez ez, orain udan irakurtzeko moduko liburua dela, gomendagarria? Bai, azkenien holan oporretan eta igual ardura gutxiago dauzenez, igual ez dakit, estresatuta gauzenian baino hobeto hartzeko moduko liburua dela. Eta zuk, norbaitengan aurkitu duzu inspirazioa idazteko orduan? Baduzu horrela gustatzen zaizun poesia idazleren bat edo? Bai, poesia ezagutu nuen nahiko berandu, 18 urte edo, eta iruditu zitzaidan kontrakultura politikoa egiteko tresna marabillosa izan zitekela eta berez badela. Hor dekoguz Lord, Ritz, Pizarnik, gero Miren Aburmea bai Euskal Herri zen, eta hori detzu egiten da bela, ez? Eta ez dakit, barren politiko eukiteaz gain, ikuspuntu feminista hori daukienak. Orduen hori, nik nire hausnarketei forma metaforiko hori hasi nintzaion horrek ere referente eukin da, eta bai. Orduan horiek izan dira, ez? Zure pixkat inspirazioa eman dizutena. Gero beste batzuk egon dira baina igual horrek. Eta uste duzu etorkizunean euskaraz egiten den poesia eta bereziki poesia kritikoa ez, eta feminista geroz eta gehiago egongo dela ez? Espero dut, baietz. Azkenean egunerokotasunean zeharkatzen dozkuzan hitzak dira eta ez dakit zentzu horretan uste dut hori modu gertuagoko batien hartzen dugu zala eta ez dakit motibagarriak dira aurrera egiteko Asik espero dut, baietz. Ez dakit, aipatzeko zerbait faltatu izan zaigun, ala zerbait gehiago gehitzea gustatuko litzaizuken? Momentuz ez. Beste barik eskerrak emotie eskaini dozte zuen espazioan gatzik eta bizi. Eskerrik asko zuri, eta hemendik, gomendatzen dugu, ez, zure liburua irakurtzeko udan. Behintzat, kontzientzia kritikoa duen jendeari. Mila esker. Ongi izan. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira.
Beste zalantzarik baduzu, deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Beno, gaurko hau izan da guztia. Orain, Gora Bera kantuaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egotegatik eta bihar arte.